Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, Bilboko alkatea, hizkuntza politika eta kultura sailburua, Mondragon Unibertsitateko errektorea, agintariok, lagunok, egunon eta ongi etorri. Euskadiko Eskola Kontseiluaren 25. urteurren honetan, bi kontzeptu azpimarratu eta landu nahi genituzke. Parte hartzea eta kompetentzien garapena. Horien inguruko hausnarketa eta garapenerako aurrepausoak emotea gustatuko litzaiguke jardunaldi hontan. Horretarako, hainbat eragile izango ditugu gurekin, hasteko lehenengo protagonistak ikasleak izango dira. Gero, eukiko dugu bebai, ikastetxeko Eskola Kontseiluko zein ordezkaritza organo gorenen, familiak eta irakasleak. Ordu berean, baina ez saloi honetan, eukiko dugu tailerrak Euskal Herriko Unibertsitateak, Deustu eta Mondragon Unibertsitateak eta Konserbatorioak kompetentzien tailerrak gidatuko dituzte. Bihar ikastetxeko lidergoa hitz egingo dugu, pentsatuko dugu horretaz, eta horretarako ikastetxeko zuzendariak eta irakasleak izango ditugu gurekin. Eta bihar ere hezkuntza eremuan zeregin zuzenik ez duten eragilekin ere egongo gara hezkuntzako klabeak eta erronkaz pentsateko. Hau guztia eskaintzeko eskertu nahi dut benetan izandako aukera, eskertu behar diot departamentuari, eskertu behar dut egindako lana bai Euskadiko Eskola Kontseilu kidei eta bai momentu hontan ordezkatuta ez dauden hainbat erakundei. Haiek hasieratik proiektu honetan gurekin egon direlako ideia kontrastatzen eta gainera pertsonen lana gurekin egiten, ez? Orduan mila esker besteak beste Zarean eta Bie, Erkide Ikastolen Elkartea, Elizbarrutiko Ikastetxeak, Deustu Mondragon Unibertsitatea, Teknika, Musikene eta nola ez Kontserbatorioa. Gaur zuen etxean gaude, gaur eta bihar hemen aukera izango dugu benetan irakasle eta ikasleen kompetentzia artistikoaz gozatzeko. Mila esker guztiei eta gure jardunaldiei hasiera emateko, Iñigo Urkullu lehendakariak du hitza. Mila esker.